Kaixo, bide honetan ikusiko dugu avatar bat zelan egin eta zelan eman ahotsa eta hori argazki batetik. Hau da, argazki bat bilatuko dugu interneten eta argazki horri bizia emango diogu ahotsa eta dena, vale? Bueno, venga, guazen. Orduan, irudi bat, nizerak eta adibidez Mr. Bean. Mr. Bean. Aquí tuvo Mr. Bean. Imágenes de Mr. Bean. Bueno, hemen daukagu. Ba, igual, hauxe. Irudi hori. Gartzen da. Bueno. Hemen daukagu bideo hau. Eta tengo dut guardar imagen como. Eta hemen daukat karpeta bat ikastarokoa eta hemen izar vale. Hemen jarriko dut irudiak eta, bueno, horre jarriko dut gure Mr. Bean. Vale. Bueno, hor daukagu gure Mr. Bean, eta hon zabalduko dut programa hau, Crazy Talk Pro. Vale? Hau da programa bat, ez da doainekoa, albidetzen digu irudi batetik bizia ematia. Hemen daukagu plantilla batzuk, adibidez katu hau, ikusi modu zuen zer dan. Dear Diary, Day 784 of my capture. Wow. So, I wake up this morning, and guess what I found? More green tea flavored cat bits. Wow. Yeah. Ikusi duzu gutxi gora bera zer den, ezta? Katuak hitz egiten du, gu egin dezakegu gauza bera. Ez badugu nahi gu argazkiten ateratzea, jarri dezakegu avatar bat gure ordez hitz egiten, adibidez. Vale? Bueno, begira zer egin dezakegu. Juten ez honea, create new actor, hartuko irudi bat. Import hartu irudi bat, ero kamaratik argazki bat atera norberari, edo modelo bat importatu. Vale, gure kasuan Mr. Bean bajatu dugu, hartuko dugu karpetatik Mr. Bean, dagoen Mr. Bean hau, hori hartuko dut. Vale, ona hartuko zeu katun ordez, Mr. Bean, hor daukagu. Zer egingo diogu Mr. Bean? Bueno, nahi badugu crop bat egin edo, cropa bakizu zer den, ez da? Musteko, edo giratzeko, edo koloriak hobesteko. Vale? Bueno, horrela utziko dugu. Urrengoa. Eta hemen agertzen zaigu Mr. Beanen begiak eta espainak. Orduan, ikusiko dugu, ajustatuko digu ondo eskinak, vale? Orduan, adibidez, hau zooma ingo dugu, ikusteko ondo, orduan, begi eskina jarriko dioto hor, bata eta bestia hemen. Eta espainak be, hor dagoen moduan, hortxe, eta hortxe, beste, vale? Guazen urrengo pausura. Bueno, hemen daukagu baia burua.
bizka bat definitu duta, puntu esanguratsuak, hor hemen agertzen diren puntuak, buruari ero irudiari mugimenduak emango dion puntuak dira, bale? Xehetasun gehiago hartuko dugu, bale? Hemen dago xehetasun gutxi, basikoa, eta hemen da detaila, bale? Hori hartuko dugu, orduan agertzen da hori, eta handitu dengo irudia, bale? Hobeto horiteko, bale? Adibidez, bengo dut burua, onaino, eramango dut burua horraino, hau, onaino adibidez arpe guztia, probatzen jutia da gero, hemen ez gara artistak. Honela, hemen gauza bera, bururaino, hortxe, hau, onaino, gero ikusiko dugu, ez dagoela, igual ez egon duetatzen, mugitzen dugu barriro, hau, onaino, hemen ja ez daukagu ezer, hori ezerez, horrela, hau, barrura, gutxi gora bera, ez gara, esan dizuen bezala, artistak, da ikusteko zer egin daiteken. Vale? Edo zu ikusi? Begiak ero. Txura bera. Hortxe. Probatzen dugu, a ber zer gertatzen den. Up, down, left, right, tilt left, tilt right, and some natural movement. Now, check the fitting for eyelid movement, eyes closing, and blinking. Now, check the fitting for eyeball movement. Polita ez? Ikusten dugu hortzik ez daukela, eta, oin gaten zaigu nahi badugu behiak aldatu, eta hortzak ere bai, bale? Guazen horrengora orduan, venga. Hemen daukagu, da arpegaren orientazioa, nahiko ondo daukagu, aurrera begia dago, justo, beraz, eta, orain geratzen zaigu, igual behiak usten digu daukanak, baina ikusi dugu hortzik ez daukala, beraz, hortzak jarri behar ditugu. Bale? Hortzak ere, hortza adibidez, bale? Jarri dugu hortzak, eta begiak ere nahi badugu aldatu, aldatzen dugu begiak. Aldatzen dugu begi urdinak. Bale? Guazen ikustera berriro. Aber zer gertatu den. Up, down, left, right, tilt left, tilt right, and some natural movement. Vale. Now, check. Vale. Orduan, gutxi gora bera eman diogu bizia, Mr. Beanen argazkiari, eta orain eman behar diogu ahotsa, vale? Eta horretarako daukagu hemen audio sartzeko, vale?
audioa sartzeko daukagu 3 aukera. Bat, gure ahotsa grabatu, 3 aukera parkatu. Gure ahotsa grabatu eta Mr. Beanek ahoskatuko luke. Bi, audio fitxategi bat, MP3 bat adibidez, kargatu, eta Mr. Beanek irakurrengo luke. Vale, bueno, interpretatuko luke. Hau, hirugarren esango litzake, hemen irekitzen da fitxategi bat, utza, da guk juten garen idazten, eta Mr. Beanek engo luke guk irakurtzen duguna, jartzen duguna, idazten duguna, barkatu, esan. Vale? Eta beste esango litzake, importatzea fitxategi bat. Vale? Momentu esango dugu, hau, honela, vale? Eta hemen jarriko dut, hola, soy Mr. Bean. Horrela jarriko dut, irakurtzen duena erdalduna da. Ya sé que me habéis cambiado el color de mis ojos y me habéis arreglado la dentadura. Pues os tengo que decir que no me gusta nada. Adibidez, eta gero hemen aukeratzen dugu ya. Hola, soy Mr. Bean. Ya sé que me habéis cambiado el color de mis ojos y me habéis arreglado la dentadura. Pues os tengo que decir que no me gusta nada. Hola, soy Mr. Bean. Ya sé que me habéis cambiado el color de mis ojos y me habéis arreglado la dentadura. Pues os tengo que decir que no me gusta nada. Bueno, entzun duzu ezta? Bueno, hemen daukagu abiadura eta volumena eta aldatzeko, vale? Bueno, emango diot baietz, vale? Gero hemen daukagu talk mode, Espainekin sinkronizatzeko, hau erabiliko dugu, eta beste dira lip sync only, bueno, hau. Hola, soy Mr. Bean. Ya sé que me habéis cambiado el color de mis ojos y me habéis arreglado la dentadura. Pues os tengo que decir que no me gusta nada. Vale, bueno, eta hau izango litzake pizka bat avataren historia, vale? Bueno, hemen ikusten duzu, hemen dakago ezaguna egingo zaizuen denbora lerro bat, hor joan gaitezke, Mr. Bean adibidez hemen, MP3ko beste fitxateki bat sartzen, eta horlako gauzak egiten. Vale? Bueno, urrengo bideo arte. Agur.